Ondo da, zenbaki osoen arteko eragiketa kombinatuak ikusiko ditugu tutorial honetan. Eragiketa kombinatuak diogunean, esan nahi dugu kombinatuko ditugula biderketak, zatiketak, batuketak, kenketak, agertuko zizkigu, parentesiak, kortxeteak, eta beno, hauek ebasteko, ondorengo urrats hauek jarraitu behar ditugu emaitza egoki topatzeko, bale? Orduan, lehendabizi beti, parentesi eta kortxeteak kendu beharko ditugu. Orduan, kentzeko, barruan dauden eragiketak egin beharko ditugu, parentesiak eta kortxeteak kendu arte. Behin, parentesiak eta kortxeteak kenduta, biderketak eta zatiketak egin beharko ditugu. Eta azkenik, hirugarren pausoan, batuketak eta kenketak. Orduan, hoberena, adibide batzuen bitartez, hauek ikustea izango litzateke. Orduan, demagun ematen digutela, ondoko eragiketa. Hemen ikusten dugun moduan, biderketa bat dugu, batuketa bat, zatiketa bat, ondo. Kasu honetan, lehendabizi parentesiak. Parentesi honekin ezin dugu eragiketarik egin, parentesi hau desagertuko da, zatiketa egiten dudanean, bai? Badago ja -2 parentesi artean, eta zatitzen beraz, parentesi hau, joango zaigu zatiketa egiten dugunean. Eta bestaldetik biderketa daukagu be bai. Orduan, biderketa eta zatiketa egin beharko dugu lehenengo, eta azkenik batuketa hau, bale? Orduan, guazen, -5 bider lau, 5 bider lau hogei, eta minus bider plus minus denez, -20. Eta orain, ikurreta guzti, bai, +2, zati -2, -1 denez, -1. Bai, ikurra ere, batuketaren ikurra hartu dugunez, ematen digun emaitza, geratzen zaigu ikurra, bai, +2, zati -2, -1. Bai, eta orain azkenik kenketa hau, -20, ken bat, -21. Beste adibidetxo bat. Demagun ondoko hau ematen digutela. Hemen, zatiketa badaukagu, parentesiak ere bai, orduan, lehendabizi, parentesik eta kortxetak kendu behar direnez, parentesi barruko eragiketa hau egingo dut, eta kenketa honen parentesi hau ere kenduko dut, bai? Bale, guazen apurka, orduan, 27. Hor usten dut, zati, 6 ken bederatzi, -3. Eta hemen, minus eta minus, plus denez, +5 geratzen zait. Orain, urrengo pausoan hemen zer daukat? Zatiketa bat, eta batuketa bat. Lehendabizi, zatiketa egin beharko dut. Beraz, 27, zati -3, hori da egin beharko duena urrengo pausoan. 27 zati 3 bederatzi da, eta plus zati minus denez, -9. Eta geratzen zitzaidana hor, gehi 5, jarraian jarriko dut. Eta orain bai, egin dezaket eragiketa hau, -9 gehi 5, -4. Beste adibidetxo bat ikusiko dugu jarraian. Adibidez. Demagun ematen digutela, -25, zati 5, hemen daukat kenketa, gero biderketa, kortxete batzu, parentesiak, orduan, prioridadea jarraituz, lehenengo parentesi eta kortxete hauek kendu beharko ditut. Bale, orduan, lehenengo pausoan hori kenduko dut. Beraz, -25, zati 5, ken 3 dagoen moduan idatzi, bider, eta orain, -3. Eta hemen daukat, minus eta minus, bai, bihurtzen da, plus, 7, eta hor daukat ja parentesi horiek, barruko parentesi horiek kenduta. Horrengo pausoan orduan, parentesiak desagertzeko, bai, eragiketa hori beharko dut, beraz beste guztia dagoen moduan idatziko dut, -25, zati 5, ken 3, bider, parentesi barruko eragiketa hau, -3 gehi 7, plus lau. Ondo da, orain zer daukat? Zatiketa, kenketa eta biderketa. Dagoeneko, parentesi hauek, bai, parentesi hauekin ezin da eragiketarik egin, zenbaki bakarra dago, desagertuko dira, zatiketa horietan desagertuko da, eta biderketa horietarakoan ere desagertuko da, orduan. Egin beharko dut, zatiketa eta biderketa, bai? Lehendabizi, orduan. Lehenengo, -25, zati 5 alde batetik, eta -3 bider lau beste alde batetik. Ikur eta guzti, ez 3 bider lau, -3 bider lau, eta gero ikusiko dut ze ikur geratzen zaidan. Orduan, -25, zati 5, minus zati plus, -5. Eta orain, -3 ikur eta guzti, gogoratu, bider lau, -12, -12. Bai? Eta orain, kenketa, egin nuke, -5, ken, -12, -5 ken 12 beraz, -17. Bueno,
Jarraian, egin ohi duzuen akats bat ikusiko dugu, bale? Zuek kontutan izateko zer egiten duzuen batzutan, bai? Ez duzuela jarraitzen behar den ordena. Demagun ematen digutela eragiketa, bai? 3 bost, bider parentesi artean, -2 bat, bai? Hau ebasteko hemen bi eratan agertzen da batxitan. Bata ondo egongo da eta bestea gaizki. Guazen ikustera ba. Hemen, lehen da bizi, 3 bost, egiten duzu adibidez alde batetik, eta gero parentesi barrukoa, bai? Hemen dago horrela batxita. 3 bost, -2, bider, eta -2, ken bat, -3. Orain, -2, bider -3, 6. Hau, ez dago ondo. Bai? Zergaitik ez dugulako jarraitu prioridadea. Bai? Ez dago ondo ez. Biratu, egin duzu lehenengo kenketa. Bai? Gero, parentesi barrukoa ere bai lehenengo pausoan. Baina kenketa baino lehen biderketa egin bar zen. Bai? Beraz, ez dago ondo. Beste honetan aldiz, ondo dago. Hemen, 3 bost berdin utzi du, eta parentesi barruko eragiketa egin du lehenengo. -2 ken bat, -3. Ondorengo pausoan, 3 utzi du, bai, eta egin duena izan da biderketa lehenengo, bai. Biderketa egin arte ezin dut kenketa egin. Biderketan ikurra hartu duenez, ikur da guzti hartu behar da, -5, bider -3, bider plus 15, bai, geratzegu, 3 gehi 15 beraz. Eta 3 gehi 15, 18 da. Bale, hau ondo dago. Hau da egiteko era, bai. Eta ikusten duzu moduan, gaizki ginezkero, emaitza ezberdina ateratzen da. Bale. Orduan, jarraian, hainbat ariketa jarri dizkizuet, eta ariketa hauek egitea nahiko nuke. Baina, badakizue, parentesi, kortxete, biderketa, zatiketa, batuketa, genketa, prioridade hauek jarraituta, bai. Honela ebatzi behar dira, emaitza egokia lortzeko. Besterik gabe, hori, praktikatzeko ariketa batzuk.